Bueno, urrengo ariketa, zortziko txikian jarriko ditugu ofizioka. Eta zurbildu, kantatu erdenak, zuentzako gaiak onela dio. Datuek diotenaren arabera, gure herrian bada enpresa bat Euskal Herriko enpresa kutsatzaileenen artean dagoena. Zu Antxon, enpresa horretako gerentea izango zara. Amaia, bertako langilea. Eta Aitor, herritarra. Datuek diotenaren arabera, gure herrian bada enpresa bat Euskal Herriko enpresa kutsatzaileenen artean dagoena. Zu Antxon, bertako gerentea izango zara. Zu Amaia, bertako langilea. Eta Aitor, herri hortako herritarra. Gure enpresak nola dun langile pila, urretxuta zumarra paraje isila. Nik bet ofizina bat garbi marabila, beraz Antxonen aitia kutsatu dadila. Jada ingurumena ez da bilbate fin, ke gehiena du gure tximiniak egin. Ala ere jarraitu nahiko nuke berdin, nere hileko soldata kutsatu ez dedin. Antiotik herria ikusten dut grabe, Antonio Orbegozon da biljaunda jabe. Langile asko bertan daudeta alare, askoz hobeto geunden Antoniorik gabe. Naiz jarri didazuen kopeta iluna, guztiz eskuzabala da gerente jauna. Herri honetan sarri utzi oi dituna, soldatak lanpostuk ta gainera beruna.
gozon gestiok ez naula harritzen. Buruzagitzan dauzka horren bestek irten. Satelitetik herria ez tegu aurkitzen. Gaztetxean ere ez da hainbat kebiltzen.